familiekin ere. Bestalde, erditze anizkoitza duten eta adopzio anizkoitza duten familiek aparteko diru laguntza jasoko dute hilerokoaz gain. Orain arte mobilizazioak elkarrekin egin ditugu. Hori da, orain arte indarrean genuen protokoloak zeukan balio handiena. Eta baita ere, protokoloaz gain, instituzio egin behar genizkien aldarrikapenak elkarrekin egiten genituen. Eta elkarrekin egiten genituen kalean, manifestazioetan. Behatzen genuelako, organo horietan etzegoela borondaterik langileen aldeko interesak defendatzeko. Eta gure egiteko nagusia zala, kalean mobilizazioen bitartez, protesten bitartez, organo horietan hartzen diren erabakiak baldintzatzea. Behatzen dugulako, gaskoz gehiago baldintzatzen dela, kalean langileekin, organo horietan, mahai baten inguruan eserita baino. Eta hori da bertan bera geratuko dena, eta hemendik aurrera, elak bere aldetik eta labek ikusiko guztelan, baina erantzunak alde bakarrez hartu beharko ditugu. Eta organoetara bueltatzeak, ondorio praktiko argi badu, eta orokorrean ela eta laben arteko elkarlana zaildu egiten dela, eta komisiones obreras eta UGT-rekin izan dezaketena erraztu. Eta guretzat gai oso sentiberak diren gai batzu elkarrekin landu nahi izan ditugu eta zaindu ditugu. Eta hau ere galtzeak asko zailtzen du etorkizunean elkarlanean aritu ahal izatea. Patronalak berriz ere ez du ezer ekarri bilerara, hortaz uste dugu patronalen negoziazioa luzatu nahi duela, arindu beharrean. Jarri ditu mai gainen ez eduki zehaztasunik ez doa eman, baina akordioa osau halko luketen nolabaiteko planteamentu horiei jarri dizkie mugak. Ikusten dugu aurrea pausok etorri partez, etorri zezkigun bakarra izan dielatzea pausok eta mugak. Enpresak KPI-an portzentajea produktuen azken presion deribatzen badabiltzala, beraz esango dugu enpresan egoera ona da. Akordio bat nahi baldin badeu, borroka izango dala akordioa baldintzauko don modu bakarra. Urrengo egunetako beste sindikatu deitea gure artean elkartu eta nolabaiteko mobilizazio batzuk adosteko patronalan jarrera aldatzen dan. Negoziaketa oraintxe hasi da, baina garbi da ona da, ez badao eduki nahikorik edo negoziaketa momentu batean agortzen baldin bada, guk bai konfrontaziora juteko autua hartuko deula, eta egia dare bai beti esan deula, azkenen batasunak indartze gaitula. Oraingoz badakiguna eta gure konpromisoa da asanbladak egitea gure komarketako afiliazio eta militantziarekin. Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman zion erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta horrekin hitzitzat jo du memoriagunearen oinarriak ezartzeko abiatutako negoziazio prozesua. Erakundeek patronatuan parte hartzea onartu dute eta estatutuak sinatu dituzte. Horrela, prozesuak hainbat hilabete geldirik egon ondoren aurrera egin du. Erakundeok fundazio honen estatutuak onartuta eta 3 erakundeen parte hartzea berretzita, uste dugu pausu erabakigarria ematen dela, fundazioa bera sor dadin, eta horrela beteko dela Gasteiztar asko eta askoren nahia, 1976an izan ziren gertakari eta malgarri haien inguruko aitortza eta memoria egiteko. Gobernuaren kontseiluak argi berdea eman dio, Arabako Foru Aldundiak martxoak 3 memoriagunea fundazioan patroi gisa parte hartzeari. Eta fundazio horren estatutu arautzaileak onartu ditu.
Memoriagunea abian jartzeko akordioak 3 oinarri edo baldintza izango ditu. 2021eko hitzarmena errespetatu beharko dute, fundazioaren estatutuen helburuak zuzenduko dituzte eta biktima bat egongo da lehendakari ordetza postuan. Eta bueno, esan beharra dago, naiz eta nahiko nekagarri esan presuzio honetan egotea, indarrak atera ditugula, aurrera jarraitzeko, presionatzen jarraitzeko, eta azkenik lortu dugula, eta guretzat izan dela garaipen batez, lortzea 2021ean adostutako lankidetza hitzarmen hori aurrera eramatea. Gauzak horrela memoriagunean nola izango den eta zer eskainiko duen erabaki behar dute hurrengo hilabeteotan. Ez genuen nahi, argi genukan ez genuela nahi izatea nolabait memoriaren enkapsulamendu bat, nahi genuen izatea zentro ireki bat, zeinak lotuko dituen atzoko eta gaurko borrokak, martxoaren 3ak ere hori irakasten digu. Bestalde, Espainiako gobernuak patronatuan sartzeko asmoa iragarri du. Aurrekontu orokorretan proiektuarentzako 600.000 euro bideratu ostean. Eusko Jaurlaritzak, Arabako Aldundiak eta Gasteizko udalak ziurtatu dutenez ez dute eskaera ofizialik jaso. Biktimen elkartea berriz erabaki horren aurka azaldu da. Eta bueno, esan beharra dago, naiz eta nahiko nekagarri esan presuzio honetan egotea, indarrak atera ditugula, aurrera jarraitzeko, presionatzen jarraitzeko, eta azkenik lortu dugula, eta guretzat izan dela garaipen batez, lortzea 2021ean adostutako lankidetza hitzarmen hori aurrera eramatea. Pasaden astean, Iruñeko maila alkateak Labriteko saldainaren berrirekiera ekitaldia egin zuen. Hori bai, Navarra Suma bakarrik egon zen inaugurazio horretan, ez baitzen beste alderdietako ordezkaririk agertu bertan. EH Bilduk Navarra Sumako obra hau iluntasunez kudeatu duela salatu du eta obraren kostu erreala ikertzeko batzorde berezi bat eskatu du. Jakin izan dugu batetik izkutatzen aritu direla txosten bat aseguradorak egindakoa, nun gezurtatu egiten den Enrique Maiak eta bere taldeak esan dutena. Beritu txostenean esaten da espresuki konponketa hau antiekonomikoa dela. Beste modu batez esan da, guk hasieratik esan genuen teknikoki obra hau ruina bat zela. Labriteko zanlaina 2016tik izan da itxita, eta legegintzaldi hasieran Enrique Maiaren udaltaldeak 24 ordutan zabalduko zuela adieraziarren 4 urteren ostean ireki du. Hori gutxi balitz hasiera batean kostatu zenaren diru bikoitza bideratu diote konponketa lanei. Honen inguruko xehetasun gehienak oraindik ere ez ezagunak dira. Konbentzituta gaudela, persuadituta gaudela UPNek obraren inguruko ordainketak zatitu dituela eskutatzeko gastuaren 70% baino altuago dela desbideraketa eta beraz legez kanpokoa dela. Ez izan inolako zalantzarik ez gaurtik aurrera konpromiso irmo bat hartu nahi dut zuekin. Hau da, espediente honi eta inguruan duen guztiari irekiko diogu auditoretza prozesu sakona gobernura iritsi bezain pronto eta hori okerrez banago gertatuko da ekainean. Iruñeko udalaren Navarra Sumaren azpiegitura proiektuen artean polemikoenetakoa izan da Labriteko saldainarena legegintzaldi honetan. Honen atzean dauden itzalak eta zalantzak argitzeko bidea hartu du EH Bilduk eta denborak arrazoia emango diela uste dute. Zailtasunak dituzten gero eta alokatzaile gehiagoren deiak jasotzen dituela eta aldak egunero alokatze kontratu iruzurtien praktika masibo bat ikusten du. Hiri elkargoak partikularrentzat eman dituen arauak pertsona moralei zabaldu behar dituela eta galdikiteko konpentsazio neurria plantan ezartzea eta konpentsazio gogor bat zinez zaila eginen duena betetzeko.
Konpentsazioa behar dugu, Airbnb bezalako apartamentoak ez zabaltzeko eta hemen bizitzeko urte guztian behar ditugun etxe bizitzak errekuperatzeko. Horrelako gertakizun batek sortu ditzake trauma osteko estresa egoera bat, eta kasu horietan lehenengo ebaluazio egin ostean importantea da espazio batzuk ematea emozioak edo sortzen diren emozio intensitate horiek ventilatzeko, ezta? Zentzu horretan ere iruditzen zait importantea hezkuntza komunitateari, gurasoei, ikaslei, irakaslei ere komunikazio esparruak eta eskaintzea. Ia 57 milioi tona elikagai alferrik galdu ziren Europar Batasunean 2020an, eta kopuru horiei aurre egiteko neurri sorta bat proposatu Bruselak baserritik mahaira estrategiaren barruan. Europako estatistika bulegoaren azken datuek erakusten dutenez, Europar Batasunean ekoizten diren elikagaien 10% inguru bidean galtzen dira, bai banaketan, bai jatetxe zerbitzuetan, bai etxeetan. Europar Batasuneko herritar bakoitzak 127 kilo janari eta edari galdu zituen 2020an. Hau da, 57 milioi tona, galtze hori 130 milioi euro inguru lirateke. Kontsumitu ez ziren 127 kilo horietatik 70 kilo etxean galdu ziren. 23 kilo elikagai eta edarien fabrikazioan, 14 kilo ekoizpen primarioan, 12 kilo jatetxetan eta elikadura zerbitzuetan eta 9 kilo banaketan. Alemanian galdu ziren alferrik elikagai gehien 2020an, 10,9 milioi tona guztira, eta Luxemburgon gutxien, 92.600 tona inguru. Ildo horretan Bruselak neurriak hartu ditu baserritik mahaira estrategiaren barruan. Horrela kontsumitzaien artean elikagaiak alferrik galtzea ekidin nahi da. Eta 2030 baino lehen oraingo zifrak erdira murrizteko helburua dute. Eta elikadura kate osoan zer galera gutxitu. Bestalde ere bada zer hobetu, honako hauek identifikatu dituzte. Erakunde publiko eta pribatuen arteko lankidetza areagotzeko beharra, kontsumitzaien eta enpresen ohiturak aldatzea, produktu galkorretan elikagaien segurtasuna mantentzea eta aldi berean erabilera bakarreko plastiko murriztea, hondakinei aurre egiten zaien bitartean. Por ti, construimos una sociedad más justa y democrática. Zuregatik, gizarte justuago eta demokratikoagoa eraikitzen dihardugu. Por ti, incorporamos talento femenino e impulsamos la conciencia en igualdad. Zuregatik, emakumezkoen talentua txertatzen dugu eta berdintasunean kontzientzia sustatzen dugu. Por ti, tendremos un futuro más libre y solidario basado en los cuidados. Zuregatik, zaintzain oinarritutako etorkizun askeagoa eta solidarioagoa izango dugu. Por ti, por todas. Zuregatik, guztiengatik. 8 de marzo, Día Internacional de las Mujeres. Martxoak 8, emakumeen nazioarteko eguna.
egoera hau jasanezina da. Kontutan hartuta, Europar Batasuneko estatu baten gertatzen ari dela, eta Pablok jasotzen dituen trataerak eta pairatzen duen egoera ez dela batere duina. Uste dugu beharrezkoa izango litzatekeela nolabait arinen egoera hau bukatzea, berari dagokion epaiketa justu bat edukitzeko eskubidea bermatzea. Azken 4 urteetan 21 milioi euro inbertitu dituzte Gipuzkoako kulturan, eta hain justu aurten Piztu kultura 2023 planak 6 milioi euroko dirulaguntza eskainiko du. Pandemiaren ostean martxan jarritako dirulaguntzak dira honako hauek, eta kultura sektorean zegoen krisiari aurre egin nahi zitzaion. Momentu honetan lurraldean kultura proiektua garatzeko finantzaketa nagusia bihurtu da, eta aurtengo Piztu kulturak 5 lan lerro jarri ditu azpimarratuta. Lehenengoa kultura ehunerako laguntzak lirateke, bigarrenak udal eta museetarako laguntzak, hirugarrena sortzaileei zuzendutakoak, eta azkenik ditugu enplegua sustatzeko jarduerak eta proiektu estrategikoak. Isa 6 milioi euro, baina azkenerako gu konturatuta gauz eta onartu behar dugu diru hau, milioi hauek, kopuru hauek, palanka baino ez dira martxan dauden eta martxan jarri nahi diran proiektu guztiak sustatzeko eta eragiteko. Somos Luba, somos Luba, encantada de conocerte. Con tu luba vive al ritmo de tus sueños donde estés. Tírate sin miedo, emergerá la red. La causa es del efecto que es amor y movimiento. Somos luba, somos luba. Somos Luba, encantada de conocerte. Con tu luz Hementxe eskuartean dut Javier Muguruza artistaren azken diskoa, Txitxarra eta Atuna, jolasez beterik dagoen diskoa da honakoa, eta zoriontasuna dastatu daiteke hemen barnean dauden abesteak entzutean. Metaforak eta onomatopeak topatu daitezke bertako abesteetan, eta literaturak, poesiak eta musikak bat egiten dutela esan dezakegu. Leire Bilbao izan da lan berriaren hitzen egilea, eta ondoren Bilbaoren poesiari musika jarri diote. Hitzetatik abiatuta doinua ezarri diote hemen barnean dauden abestiei, eta honakoa izan da azken emaitza, Txitxarra eta Atuna. 10 abestik osatzen dute diskoa, eta aurrei, gurasoei eta Aiton Amonei zuzenduta dagoela aipatu digu artistak berak. Bestalde, zer topatuko dugun azaldu digu, ikus dezagun. Musikariak eta ekipo nahiko antzekoa da, baina esango nuke registro desberdina dagola, ez? Aurrekoan, bat aipatzearen Inigo Astizen hitzak ziren, eta esango nuke, ganberroxeagoak edo zirela, eta hauek behar bada goxoagoak, bururatzen zait, ez dakit, bereizteagatik pixkat, ez? Instrumentazio aldetik esango nuke rockeroagoa zela, hau behar bada jostalariagoa, batez ere ritmikoki, eta jakina,
letregileen zera, firma, sinadura, hor dago, eta horrek markatzen du giro bat. Aitak egin beharra bete du, oentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Uteko, ular sendoa beharko du, Ibarte honi zaiteko. Nik uste behar daula referentzia bat zelaian, baina referentzia bat futbolean eta bizitzan. Aletiko historia isixa atezainakin idatzi leikela. Kateak jarraitzea. Eta hemen garratilen beti izan dut. Garrantzia handia eman zaio gure zaletu jakintzu honeri eman dio atezainaren. Zein dagoen ate ondoan. Hori nire hasieratik sentitu nuen. Eta alan izan da. Orduan, garrantzia da hor lan berezi bat egitea ere, porque merezi du pena. Eta orain dokogu fenomeno bat, Pello Agirreoa, dana oso begira leona, ondo ikusten duena. Gauza gutxi be esaten dagoena, osea, kanpo bautz eta... Oso, gaina, gero oso ona, gauza bat oso diskretoa. Hoxe gudat esaten. Orduan, eta etorkizuna hortikan dator. Eta datozen atazain gazteak ere, nik sentitzen da jutsu hori, ondo okerauta daudela eta ondo landuta. Hor lan handia dago. Eta hori behetxen da, buruak katai bezala, Pelloengo apur bat, antxineko futbolokin eta gaurko futbolokin be, bai. Importantea da kate hori ez etetea. Hoxe. Leilatoiaren 33. edizioa ospatuko da igande honetan Donostian inoizko parte hartzerik handiena izango du 5 kilometroko lasterketak izan ere, iazko edizioan 5.000 emakume aritu ziren eta aurten berriz 6.000 emakume izango dira. Goizeko 10:00 ekingo zaio lasterketari bulebarren, baina aurretik zumba beroketa saioa egingo dute eta 11:30 behin lasterketa amaitzean alderdi ederren emango dituzte sariak. Antolatzaileek adierazi dute, eta aldeaz gain 250 lagun arituko direla, prestaketa lanetan voluntario gisa.
Adimen artifiziala oinarri, azpidatze automatikoak eskuragarri jarri ditu Hamaika telebistak webgunean. Hamaikan hasi ginenetik bagenun helburu bat, eta zan euskaldun berriei altzala eskaini ahal izatea azpitituluen bidez esaten genuena telebistan, ez? Orduan eta urte guzti hauetan hori ez da posible izan, ez genulako baliabiderik eta seguruen teknologia nahikorik. Orain NLP teknologia etxearekin, Eluiar Fundazioak kudeatzen duenarekin, posible izan du hori lantzea, bai elkarlanean azkenean beraiekin, eta kamekin ere bai beste gure aliatu teknologiko bat aspaldikoa, ez. Orduan, hiruron artean garatu dugu, esaten dena azpititulu bihurtu ahal izatea. Eta hori, nire ustez, balio gehitu bada Hamaika telebistako ikuslentza. NLP teknologiak dira ordenagailuek eta hizkuntza ulertu, tratatu eta sortzeko erabiltzen dian teknologia guztiak, ezta? Eta hor sartzen dira bai itzulpen automatikoa, edo baitxa hizketaren ezagutza, eta azpititulazio automatikoa, hizketaren sorkuntza, chatbotak, lako mila gauza. Hamaika telebistarentzako egin duguna da gure azpititulazio automatikoko teknologia integratu Hamaikako lan prozesuetan, ez da? Orduan, albiztiak edo edozein bideopieza eta grabatzen danean eta katalogora igotzen danean edo publikatzeko igo behar denean aukera dago, nahi bada automatikoki azpititulatzeko, eta nahi izan ezkero azpititulu automatiko hietan da zen akatsak zuzentzeko eta gero publikatzera bidaltzeko. Eta egin dugu gure teknologia hori bertan integratu eta egokitu. Horretarako Hamaikak urtea baliatu du kazeteriak formatu eta sistemari behartzuen informazioa erakusteko. Egia da, azpidatziak automatikoki kudeatu ahal izateko, kazetariek hilabete deixente pasa dituztela lanean, sistemari erakusten eta zuzenketak egiten, gaur egunean zuzenketarik egin gabe ere ikusentzulei eskaini ahal izateko azpidatzi automatiko hauek. Azpidatziak martxan jartzeko helburu nagusia izan da batez ere irisgarritasuna. Irisgarritasuna bai entzuteko arazoak dituzten pertsonetan pentsatuz, baina baita ere euskara ikasten ari diren hoientzako lagungarri gisa. Aurrera begira erronkak izango dira, albisteetan ez ezik, elkarrizketetan eta saioetan eduki gehiagotan azpidatziak eskintzeko aukera izatea, eta baita zergaitik ez beste hizkuntza batean dauden elkarrizketak euskeratzea, edota kanpora begira ere interesgarria iruditzen zaigun edukia euskeraz sortu eta beste hizkuntza batzuetan azpidatzia izateko gaitasuna izatea. Hurrengo erronkak albiste haratago elkarrizketak eta saio ezberdinak eskaini ahal izatea izango dira. Aurrerantzean ere proiektu hauekin jarraituko dugu, bai orai NLP-rekin eta bai kamekin eta beste batzurekin ere, espero dut topatzea berriak ere. Konkurso eta lehiaketaren kontzeptu hori oso lehiakorra naiz, baina lehiaketetan enago sekula. Antzerkiaren munduan eta irudien munduan ibiltzen naiz ez di mundu horietan. Txikitatik eukiet joera kantatzeko, argazkizuna hitza ikasi nuen Bilbon, eta oraindik musika neukan oso baztertua. Uholdeak bai kontatzen duela pixkat narratiba bat, hasten dena pixkat kaosetik, pixkat nola bizi zuten, haiek uholde horiek.
Hori kanporatzeko hasi nintzen poesia idazten. Lehendabiziko gauza izan zen poesia idaztea, gero ipuinak. Eta urtzaroan umea zenean bere bizilagunak konfiantza dexentezun pertsona batek eraso egin zion, sexu abusu bat egin zion. Eta orduan liburu osoan zehar kontatzen da umetan lidek bizitako horrek edo jasanarazi zioten horrek ze eragin sortzen dion. Nuen jendartean, infernuan ito nintzen bizitzaren bidean, errebitartean ikasi nuen jendartean, itxi nituen begiak ireki nuen arima, atzean utziko nuen galdutakoaren zama. Galdutakoaren zama. Galdutakoaren zama. Galdutakoaren zama. Galdutakoaren zama. Sentimena horren nurri. Denbora da ez dugula hartzen kafetxori. Atzoko azken tabernetan ezin dudan ikusi. Zure lagunez oroitzena ez dela. Zure lagunez oroitzena ez dela. Hemos contribuido a la paliza más grande de la historia. Cambio. Baitu, 57 urte daramatzate borrokan elkarteko kideak, egia, justizia eta erreparazioa lortzeko. Egian aurrera pausu itzelak eman dira, zeren eta kriminalizatuta izan dira langileak, izan ziren langileak hasieran, eta orain ja bertsio hori guztiz desmontatuta dago. Hasieratik Gasteizko herriak bazekien gertatutakoa, baina komunikabideetan beste realitate bat saltzen zen. Eta alde horretatik aurrera pausuak itzelak izan dira. Justizia, hor gaude, justizia unibertsalagatik borrokan, gertatutako erantzuleak epaitutak izan daitezen. Alde horretatik ez dugu emaitza handirik jaso, baina bai indarrez jarraitzen dugu borrokan jarraitzeko. Eta erreparazioan nik uste dut hemen lortu dugun, egitea lortu dugun memoriala izan daitekela, Martxoak 3ko memoriala izan daitekela biktimak erreparatzeko tresna importantea. Eta memoriala hori aurrera ateratzea lortu dugu hemengo gizarte eragileei esker. Gu izan bai gara hasieratik alderdi politikoak presionatu izan ditugunak eta bultzatu izan ditugunak memorialara eraikitzeko aurrera pausuak emateko. Baitu, prozesu judizial ezberdinak eman dira. Azkenengo prozesu judizialean, azkenengo kereian sartu izan ziren Arabako erakundeak, baina kereia horrek ezin izan zuen aurrera jarraitu, ezin izan genuen Europako epaitegietara eraman, biktimak ez geundelako kereia horren barne sartuta.
Orduan bai eskaera losatu egin diogula instituzioei kereia berri bat martxan jartzeko, ez bakarrik martxoak 3ko giza eskubideen urraketak kontutan hartzen dituenak, baizik eta frankismoaren eta trantsizioan eman ziren giza eskubide urraketa guztiak barne hartzen duenak, eta kereia horretan eskutik helduta joateko instituzioek eta norbanakoak eta elkartekideak. Zergaitik? Zeren elkartekideak kereiaren barne egoteak horrek ahalbidetzen du azkenengo muturreraino eramatea kereia, Europako epaitegietara eramatea. Bestela, instituzioak bakarrik baldin badoaz, ezin du aurrera egin bide horretan, eta hori da aurrekoan gertatu zitzaiguna. Bai, Jacinto Lanaren eta beraren lantaldearen ekarpena prozesuan ezinbestekoa izan da aurrera egiteko. Gu gaude zeakoaren barne eta beste borroka batzuekin bat egiten dugu, Estatu Espainiarreko beste borroka batzuekin bat egiten dugu, eta horregatik esaten dut, badauzkagula aurrekariak beste leku batzuetako biktimenak, zeinetan kereia aurkeztu zen pixka bat beranduago, eta hortaz, gure esperientziaz baliatuta, ja aurkeztu zuten kereiak instituzioek eta biktimek aldi berean. Eta horrek ahalbidetu die aurrera egitea. Orduan guk Arabako eta instituzioei dei egiten diogu kereia berri bat egiteko, baina instituzioek eta elkartekideak aldi berean. Lehendik eta martxoaren 3ko elkarteak bazuen, ahalegin edo nahi hori, martxoaren 3ko San Francisco Eliza honetan memoria zentro bat egoteko, hau izan alizateko. Baina, momentu horretan ikusi genuen igual, martxoaren 3ko elkarteak dituen dinamika anitzetaz gain, horretaz gain badu bere egutegi propioa. Orduan pentsatzen genuen, elkartu ginen eta pentsatu genuen interesgarria izango zela elkarte bat sortzea, batez ere problematika horri aurre egiteko. Horrela esan duzun bezala, lehenik eta behin manifestu moduko bat idatzi genuen, zeinetan Gasteizko pertsona, eragile ezberdinak batu egin ziren, kultura arlokoak, hezkuntza arlokoak, kazetariak, denetarik pixkat, eta proiektu hori martxan jarri genuen, ondo esan duzun bezala, 2018ko iraian. Nik uste, prozesu zail bat izan dela, hasieran 2018az geroztik, hasiera batean instituzioek esan ziguten ezinezkoa izango zela, apezpikoa ez zela joango bide horretatik, baina azkenean mugimendu mobilizazio ekimen ezberdinengatik lortu genuen presio hori sartzea, Gasteizen gai horretaz hitz egitea, eta hori dela eta lortu genuen instituzioekin biltzen hastea, hauekin harreman finkoagoak izaten saiatuz, eta 2020an pixkat kasualia ez gu enteratu gabe, sinatu zuten 3 instituzioek, Eusko Jaurlaritzak, udaletxeak eta Arabako diputazioak apezpikotzarekin dokumentu bat, esanez honek utziko ziela Eliza zentro memorial hau egiteko. Azkenengo hilabetetako negoziazio prozesuan biktimok sentitu gara nahiko gaizki tratatuta. Azkenean, instituzioen azken orduko gidoi aldaketak, adostutako dokumentoetan egin dituzten aldaketak, horiek sortzu ditute mesfidantza eta azkenean sentsazio txar bat guregan.
Eta bueno, esan beharra dago, naiz eta nahiko nekagarria esan prozesio honetan egotea, indarrak atera ditugula, aurrera jarraitzeko, presionatzen jarraitzeko, eta azkenik lortu dugula, eta guretzat izan dela garaipen bat, lortzea 2021 batean adostutako lankidetza hitzarmen hori aurrera eramatea, zeinetan bermatzen den bai Martxoak 3 eta bai Memoria Gararen partaidatzea eta erabakitzeko ahalmena memorialaren diseinuaren prozesuan, eta lortu dugu bebai estatutuen 3. artikulua aldatzea, barne hartzeko 1976tik exigitzen daramatzagun printzipioak, egia, justizia, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermeak, eta baita ere memorialaren helburuetan guk ezinbestekoa dela uste dugun izaera bizi hori ere kontenplatzea. Ez izatea leku estatiko bat, esposaketa estatiko bat, baizik eta izatea dinamikoa eta lotura izatea lehengo borrokak gaur egungo borrokekin. Eta 3. eskaera elkartearen partetik izan zen ohorezko lehendakaritza bat izatea patronatuan Martxoak 3ko biktima batentzat, bai hitza izango zuena, baina ez bozka, baina horri ezetz esan ziguten erakundetatik, ez dugu ulertu oraindik zergaitik, zeren azkenean simbolikoa zen ohorezko lehendakaritza hori, baina horren ordez eskaini ziguten lehendakaritza orde bat, biktimon 4 bokaletako 4 batzordekidetako batentzat. Guk funtzionatzen dugu asanbladan, beti funtzionatu izan dugu horrela, eta orduan Martxoak 3ko asanbladan erabakiko dugu zeintzuk izango diren gure aldetik patronatuan parte hartuko duten 2 batzordekideak, eta 2 batzordekide horietako zeinek izango duen lehendakari ordearen kargua. Baina dena den esan beharra dago prozesu guztian asanbladan hartu ditugula erabakiak eta hemendik aurrera ere horrela jarraituko dugula. Hau da, patronatuan zeo zer erabaki behar denean asanbladara ekarriko dugu eta asanbladako erabakiak transmitiko dituzte 2 pertsona horiek. Egia da, azken hilabete, 2 hilabete hauetan, nahiko ajetreo izan dugula, ez? Egia da, 2 urte pixkat, 2 urte hauetan epeak oso motelak izan direla, askotan ikusten genuela iniziatiba politiko falta handia zegoela zentzu horretan, ez zuela nolabait interesatzen hau abian jartzea, baina egia da 2020 horretatik orain dela 2 hilabetera arte, naiz eta hor epealdi bat egon, orain dela 2 hilabetatik bilera gehiago egin izan ditugula, eta intzidentzia izan ahal izan dugula, ez? Ze hasiera batean, eman nahi zizkiguten estatuto itxi batzuk, ostiralean izan genuen bilera eta astelenean bertan hauek aurrera eramateko, eta guk denbora bat eskatu genien instituzioei, ze uste genuen iniziatiba sozial izan zela precisamente hau abiatu zuena, eta uste genuen hau izan behar zela nolabait aportazioak egiteko unea, ez? Batetik ikusten genuen helburuen tartean oso pixkat eskaz geratzen zela, haiek ere onartu ziguten, ez? Helburuen tartean, ez zutela intzidentzia handirik izan hor, orduan lortu genuen aldaketa horiek sartzea, ez? Baita ere, kulturaren, museoen, munduko jendeak esaten zigun pixkat gehiago landu behar zirela helburu horiek. Bigarrenik eskatu genuen, ea posible izango zen presidentzia honorifiko bat egotea, ez? Martxoaren 3ko biktima bat izango zenik hau, azken batean uste genuelako baita ere memoria, nola aitortza bat izateko biktimentzat, baina baita ere memorialaren iruditegi horretan, ez, beste aurrera pausu bat emateko, Derriko museoan gertatzen den bezala.
eta azkenik 2021an Gogora Institutoarekin itzen genuen, idatzita geneukan konbenio bat, bere momentuan Eusko Jaurlaritzako aurrekontuetan bazegoena, baina inoiz bete ezena. Orduan, baita ere eskatzen genuen, konbenio hori berreskuratzea garrantzitsua zela, ez nolabait erregulatzeko zer erlazio izango zuen Martxoaren 3ak memorial horrekin, ez? Ez bakarrik materialak uste aldera, baizik eta baita ere asesoramendu kontu batetan, ez? Martxoaren 3ko elkarteak urte luze hauetan, 47 urte hauetan, egin duen lan guztia bertaratzeko. Bai Eusko Jaurlaritzan, bai Udalean eta bai Arabako Foru Aldundian PSEk gobernatzen du AJarekin batera. Orduan, errealitatea da, beraiek 3 instituzioetan elkarrekin gobernatzen ari direla, eta gainera haiek hartu dutela estatutuak onartzearen erabakia ere bi alderdiek batera. Orduan, oraingo egoera da, beraien esku dagoela aurrera jarraitzeko urrengo pausoak beraien esku daudela, beraien borontate politikoaren esku, eta oso adi ibiliko gara akordioak bete daitezen. Orain gauden pantaila hori da. Egia esan nahiko sorpresa handiarekin hartu genuen, ez? PSE inoiz ez da gurekin kontaktuan harremanetan jarri, uste dugu badela zerbait guztiz elektorala, ez ikusita udal hauteskundeak datozela, eta uste dugu Espainiako gobernuak badituela Martxoaren 3arekiko memoria zentro horretan sartu baino lehen badituela egiteke gauza asko, ez? Bakarrik pare bat gogoratzearren, oraindik mantentzen ditu Fraga Iribarneren bustoa Espainiako Senatuan, eta Martin Villa kondekoratzen jarraitze dute, eta bestetik Martxoaren 3ko elkarteak parte hartzen duen Argentinako kereian ez dute batere laguntzari jaso Espainiako gobernutik ari gehiago. Ahal izan dutenean, Espainiako gobernua eta justizia prozesu hau torpedeatzen saiatu dira, ez? Orduan uste dugu memoria zentro horretan sartu baino lehen, bereziki Espainiako gobernuak badituela gauza asko egiteke. Memoria gune hau nahi dugu izatea zeozer aktiboa, oraingo borrokekin lotuta, eta berez eskaintzea da, gure helburua da, esparru bat eskaintzea Gasteizko herriari eta Euskal Herriko herriari 1976ko borroka hoiekin jarraitzeko. Hau da, borrokan jarraitzeko eta gure gizartea hobetzen jarraitzeko prozesu horretan tresna bat izan beharko litzateke memoriala, ez zeozer estatikoa. Berez, oraindik dena hitz egiteke dago, ez? Baina egia da, urte hauetan bai egin dugula lana, bai auzokideekin, bai Gasteizko beste bizilagun batzuekin, baina baita ere aspektu teknikoak jaso izan ditugu, ez? Arkitektoekin, sortzaileekin, kulturaren munduan lan egiten duen jendearekin hitz egin dugu, pixkat imaginatzeko, ez? Zelako izango zen memorial hori. Hori dela eta, liburu bat idatzi genuen baita ere, Josu Santamarinak eta Juan Ibarrondok idatzia, pixkat arkitekto eta mundu horretan dabilen jende ezberdinen ideiak hartuz, ikusteko pixkat zelan eman forma ideia honi, ez? Pixkat planteatzen zutena eta bazen, izan beharko duela esposizio finko bat, ez? Pixkat Martxoaren 3an gertatutakoa azaltzeko, bai eta trantsizioa, momentu horretan Zaramagozoa zelan sortu zen, zelan zen Gasteizen sortzen ari zen industrializazio berri hori, eta baina bestetik ere ez genuen nahi, argi genukan ez genuela nahi izatea
nolabait memoriaren enkapsulamendu bat, ez? Nahi genuen izatea zentro ireki bat, zeinak lotuko dituen atzoko eta gaurko borrokak, ez? Martxoaren 3ak ere hori irakasten digu. Badela, nolabaiteko lerro bat eteten ez dena. Horregatik garrantzitsua ikusten genuen dinamismoa ematea zentro horri, ez? Ez geratzeko Martxoaren 3ko memoria hori nolabait bitrinen artean enkapsulatuta. Eta, gero ere garrantzitsua uste genuen izango zela dokumentazio leku bat izatea, ez? Bai, Martxoaren 3ko elkartea 1989tik jaso dituen informe mediko, juridiko, liburu, dokumental guztiak izateko bertan, baizik eta baita ere, ikertzaileek izateko leku bat, Martxoaren 3an gertatutakoaz ikertzen jarraitu ahal izateko. Eta azkenik bai ikusten genuela ere garrantzitsua areto moduko bat, Elizak ere gonbidatzen du olako espazio bat sortze aldera, dokumentalak, hitzaldiak, kontzertuak eman nahi duen jendearentzat, esan bezala leku... Egin behar dena da ikusi zelako berriztapen lanak egin behar diren Elizan. Ni ez naiz espertua, baina badakit lan asko dagoela egiteko Eliza hori izan dadin memoria zentro, egokitu dadin memoria zentro izateko, eta gero erabareki beharko dugu guztion artean zer egongo den memorial horretan. Eta nik uste dut gizarte mugimenduetan gaudenok lortu dugun erakundeen biraketa hori, erakundeen azkenean lan egiteko moduaren biraketa hori lortu dugula, eta horrek azkenean azaleratzen duela gure partea hartzea eta erabakiak hartzeko ahalmena ezinbestekoa izango dela prozesu horretan. Orduan guztion artean erabaki beharko dugu zer jasoko duen zentro horrek, eta nik uste dute 47 urte luze daramatzetela borrokan elkarteko kideak, eta ezinezkoa izango litzatekela edo onartezina izango litzatekela zentro horren partaide ez sentitzea. Eta zentro hori bere sentitzea. Azkenean porrot handia izango litzateke beraiek ez sentitzea memorial hori beraien borroka islatzen duenik. Momentu honetan, Gasteizko udaletxeko batzorde batek onartu egin du memorial honen sorrera, esan ez, udaletxea horren parte izango dela. Martxoaren 3an bertan, Gasteizko udaletxeak plenoan onartuko du, berretxiko du gaur esandakoa, eta hortik aurrera, Arabako batzordek eta baita ere Eusko Jaurlaritzak hau ere onartu egingo dute, eta fundazioa sortuko litzateke. Hortik aurrera, ja patronatoa sortu aldera, batetik fundazioa egongo litzateke, nolait dirua eraikina jartzen duten lau instituzioekin, apezpikutza Eusko Jaurlaritza, Arabako batzordeak eta Gasteizko udaletxea, baina gero sartuko ginatekeia patronatoaren sorreran, izango litzatekela memorialaren inguruko erabakiak hartzeko organoa. Eta hor ja memoria garatik eta Martxoaren 3tik bokal batzuk izendatu beharko ditugu, elkarte bakoitzeko bi, eta hori bai hasiko litzatekela lan komun hori, ikusteko zelan izango den zentro hori. Martxoak batean, asteazkenean, arratsaldeko 7etan, Orbain Kultur elkartean Vitoria marzo 1976 proiektua egongo da, eta gero martxoak 3ko kideekin solasaldia egongo da. Martxoak 2an, baita ere arratsaldeko 7etan, Vital Fundazioako kulturenean, Dendaraban, proiektatuko da Eloi González de Gavilanek pasaden urtean egindako eta aurten ere berriz editatutako gogoetak, Recuerdos del 3 de marzo dokumentalak. Dokumental hau egin zuten hemengo adineko zentroen, Zaramagako adinekoen zentrokoen laguntzarekin batera, eta oso polita izan zen nola lan
egin zuten, nola jaso zituzten testigantzak Zaramagako adinekoen artean, eta nik uste dut eskertu beharra dagoela adinekoen zentro horretan egiten ari diren lana azkenengo urteetan, bertako koordinatzailea buru belarri dabil Martxoak 3ko sarraskia salatzeko lanean. Martxoak 3an bertan, ostiralean, serietan izango da omenaldia eta gero manifestazioa hasiko da Martxoak 3ko monolitotik erdigunera. Manifestazioa sindikatuek deitzen dute Martxoak 3ko elkartearekin batera. ELA, LAF, SK eta Esteila sindikatuek deitzen dute Martxoak 3ko elkarteekin batera. Eta manifestazio bukatzen denean, Foru plazan bukatuko dela, maiz, Miren Narbaiza abeslariak abestuko du guretzako Martxoak 3a salatzen duen azkenengo kanta dena. Sugeak gara deitzen da, eta kanta honek omentzen ditu 1976ko borroka horietan egondako emakumeak batez ere, emakume guztiak. Eta garrantzitsua da guretzat, emakume batek abesten duelako, ez daudelako horren beste kantu emakumeek abestutakoak gure zerrenda horretan, eta baita ere emakumeak omentzen dituelako. Kanta honekin 29 diraia sarraskia salatzen duten eta sarraskia aipatzen duten ekoizpen musikalak, eta azkenean guretzat garrantzitsua da. Eta gero, Martxoak 3an bertan, gaueko 10etan, Karrika tabernan, Kutxiko Karrika tabernan, Martxoak 3 elkarteak babestuta egongo da omenaldi txikitxo bat eta musika saio bat DJ Elebiren eskutik. Gero, Martxoak 4an, larun batean, izango da oso egun berezia Errekale Horreko auzo okupatuan. Memoria jardunaldi bat egongo da, goizeko 11etatik aurrera, Historias en primera persona, Errekale Horretik Basauri eta Tarragonara deituko da hitzaldia. Eta guretzat oso berezia izango da, parte hartuko dutelako bai Errekale Horreko bizilagun horiek, azkenean borroka horietan parte hartu egin zutenak, eta baita ere Basaurin eta Tarragonan eraildako langileen senide eta lagunak. Vicente Anton Ferrero erail zuten Basaurin, eta Juan Gabriel Rodrigo Nafo erail zuten Tarragonan Martxoak 3an gertatutakoa salatzeko manifestaldian. Eta guk ere gure aldarrikapenetan beti aipatzen ditugun Juan Gabriel eta Vicente, gure biktimak izango balira, gure biktimak dira eta. Eta azken asteetan Legazpin ikusgai dago Grebatik Sarraskida de la Huelga la Matanza erakusketa. Han daukate haien kulturetzean, eta egin izan dituzte txaldi ezberdinak honen inguruan, eta Martxoak 3 egunean bertan Vitoria 3 de Marzo filma proiektatuko dute. Lehen esan duan bezala, uste dut, Martxoaren 3a ez dela enkapsulatuta geratu behar den data bat, askotan Gasteizen esate dugu, badela Euskal Herritarron maiatzaren bata. Orduan baita ere, uste dugu, badela kaleratze ateratzeko momentu bat, ez bakarrik Martxoaren 3an gertatutakoa oroitzeko, baizik eta baita ere, gaur egungo lan baldintzegatik borrokatzeko.